Ongi etorri baleike.es webgunera, baleike.es, ikaragarrizko aldizkaria, ikaragarrizkoa bezala den Boris Izagirre jauna. Arratxaleo jende guztiari, oso ondo nago hemen, mesek ategitziko ditulo etxepeta! Horek ziru izan, horek kristoneko berua ematen ibezi. Eta horren txuretan jarraia emango dugu paso baserri jauneri. Ba, ikusten dugu hor Zumaia Telmo dugu, bueno, hor da bilera ezina, eta bueno, ibiliko pixka bat horrez, neskak ibitzen dien bezala a ber, Shizuka, zezatezu. Nire ongi iruditzen zait, baina non dago Doraemon? Doraemon? Erraldoi? Nobita? Non dago Doraemon? Mikel, laguneko duzu? Arratxaldeon eta ongi etorri, Shizuka estropako mundu honetara. Gaurkoan Donostiara etorri gara, sekulako ikuskizun hau ikustera. Eta ikuskizun hau ikusteko Mariano Rajoy, honek ez dauka irten biderik, saiatuko gara, alik eta hobekien egiten, eta, dukesa, arratsaldeon. Zestedenek lotxagabe urtsak, eta nire lapida eta nire iltokitik ateranaz, danak lotxagabe urtsak xatelako. Murango pertsonakia bezala. Gauza etingo dugu, antxe ertan ingo dugu, pivote batzuk eta jarriko iteu, eta estropa bat antolatuko dugu, hemen dauden pertsona guzi hauekin, eta nik uste oso erraza izango gara, laguntza pixka atzea herritarrena, eta nik uste honekin, elkarrizketa hau, amaitutzat emango dula, argur bero bat, eta ondo ibili,